Aurtengo zinemaldiko sail ofizialak ez du zailegia iazkoa hobetzea, baina zine jaialdiak bonboi kaxak bezalakoak dira. Inoiz ez dakizu zer aurkituko duzun. Aurkituko ditugunen artean euskarazko pelikula bakarra aurtengo sail ofizialean eta hori ere lehiaketatik kanpo Asier Altunak zuzendutako bertsolari dokumentala. Titulutik igartzen den moduan bertsolaritzari eskaini dio bakarka egin duen lehen film luzea Altunak, ezagutzen ez dutenei hurbilarazteko asmoarekin. Lehiatuko direnen artean, azpimarratzekoa da besteak beste Terence Davisen The Deep Blue Sea. Beste gizon batekin maiteminduen duen emakume ezkonduaren istorio hau Terence Rattiganen antzezlan baten egokitzapena da, eta aktoren artean Rachel Weisz nabarmentzen da. Hirokazu Kore Eda zuzendari japoniarrak Kiseki aurkeztuko du, anaiarekin berriz elkartu nahi duen mutikoaren istorioa. Laugarren aldiz etorriko da Kore Eda Donostiako zinemaldira. Festivala ondo ezagutzen duen beste zuzendari bat Arturo Ripstein da, birritan irabazi baitu urrezko maskorra. Las razones del corazón da egin duen azken lan luzea, Gustav Flauberten Madame Bovary eleberriari egindako irritzapen libre eta pertsonala. Komedia nostalgikoaren eremuan mugitu da Julie Delpy Le Sky Love pelikulan, 70ko hamarkadan girotutako familia bilera bat du ardatz aktore eta zuzendari frantziarraren azken apustuak. Zinemaldiaren atzera begirako saila izango duen Jack Dermiren semeak, Mathieu Dermik, amerikano pelikula zuzendu du, eta bera da protagonista besteak beste, Salma Hayek, Geraldine Chaplin eta Kiera Mastroianirekin batera. Gazte frantziar batek Mexikon egindako bidaia kontatzen du filmak. Kim Ki-duk, zuzendari ego korearraren apostu berria, hemen Europan errodatu da osorik, eta neska gazte korear baten bidaia misterietsua da historioaren ari nagusia. Gizon badu atzetik segika eta arekin izango dituen topaketek eramango dute narrazioaren pixua. Woody Harrelson, Steve Buscemi edo Sigourney Weaver ditu protagonista Oren Moverman zuzendariaren Rampart filmak. James Ellroyren novela batean oinarritutako istorioak Los Angelesko polizia baten muturreko bizimodua kontatuko du. Polizia da Filipos Tsitos zuzendari greziarraren Adikos Kosmos pelikulako protagonista ere. Komediaren eta dramaren artean kokatzen da mundu justoagoa lortu nahian dabilen uniformedun honen joanetorriak kontatzen dituen istorioa. Eta Suediatik Happy End, Bjorn Rungek zuzendua. Emakumeek pairatzen dituzten tratu txar fisiko eta psikologikoetan jarri du arreta Rungen film luze honek.